Udalaren legegintzaldi planak, getxoren sustatapen ekonomikoa esarri du estrategia helburutzat, udalerri iraunkorra bihurtzeko. Aberastasuna eta kalitatezko enplegua sortzeko gai izango dana. Hildo horretatik, implikatuta dauden sektore eta eragile guztiekin ari da elkarlanean, publikoak zein pribatuak. Garapen prozesu irekia da, ekarpen eta iraunkizun guztiak jaso ahal izateko, aberasteko eta hobetzeko baita ere. Horrela, 2014an egindako ekonomia sustatzearen arloan, Getxoko udalerriko eremu estrategikoak detektatzeko diagnostikoan, sormen eta kultura industrien sektorea Getxoko enpresa jarduera garatzeko funtsezko ardatz gisa nabarmentzen da. Era berean, Serif Araris 2015an, hilaren 25 eta 26erako antolatutako jardueren Getxoren estrategiarekin bat dator ederki. Serif Araris 2015ak arte, arte grafikoen sektorean diarduten profesionalei ezagutza trukatzeko eta beste profesional, ikasle eta enpresa batzuk ezagutzeko topagunea eskaintzen die. Gainera, maila nazionalean, sektorean espetxo diran islariak egongo dira Getxon bertan. Hortaz, proiektu berriak jaioko dira baita ere.